Zala, nagoenaz, Basauritik nator, Providentzian Dramari ikastetxetik, eta gaurkoan irasmoa da, guk aurreko urtean egin genuen proiektu bat kontatzea, esperientzia saltzea, eta horretarako, pizka bat, gure eskolaren ezaugarriak apurtxo bat azaltzea, proiektuak zergaitik garatzen hasi garen, eta gero, proiektuak bera sartuta, gure taldearen ezaugarriak, eta gure proiektua bera, garapena eta zelan egin genuen. PowerPoint honetan hasieran ez dira egongo argazki asko, azkenean bideo bizartuko ditugulako. Txampa eta gero, azkenean pizka bat garapenaren prozesuaren bideo bat egongo da, eta azkenean, izenak esaten du, antzerkian egingo aldugu proiektua denez, pizka bat antzerkia bera. Nahi baduzue, nik uste dut ikusi behar dela, egin genuen lana, hor dagoenako. Orduan pizka bat, Lurdek esan bezala, Providentzian Dramari ikastetxea bakarrik bat urtetik 6 urteko umeak ditugu, eta gero jarraipena egiten dute, San Jose ikastetxea, lehen hezkuntza eta DBH. Hor egiten du, irakasle gitxi garela, klaustro txikia, adibidez bigarren, zelan da, 3-tik 6 urtekoan, 6 irakasle bakarri gaude, eta horre lan egiteko orduan, aberasgarria da, eta momentu batean gaude gainera aldaketa momentu batean, eskola zeikiak horrek ekartzen duen nura. Pizka bat proiektua gure eskola, ni 13 urte da eskola honetan, eta aldatu egin dugu pila bat. Ni etorren du nintzenien eskolara dana zan fitxa, dana. Dana zan, geneukan fitxak irakurketan eta idazketarako, gainera eskola horretan unea 5 urtekin irakurtzen azten artetzen ziren. Irakurketarako, matematikarako, erligiorako, inglesa, metodologia globala, dana zan fitxa. Orduan, hor sartu ginen irakasle barri batzuk, generazio aldaketa eta zala eta pizka bat esan, hau zer egin behar dugu. Ezin da aiteke egon denbora guztian, hainbeste fitxa, volumen fitxa, unea ia jolasteko denborarik bez, manipulatzeko, ezertarako. Horren hasi ginen apurka gozak nintzen. Hasi ginen matematikakoa kendu genuen, eta egin dugu proiektu bat amankomunean nola landu matematika, horretan gabiz, erligioa kendu genuen, esatu zuen erligioa kendu genuen, eta orain egiten dugu ikastete guztia proiektu amankomuneko batetik 6 urteko landu ditugu, proiektu komunak egin, amankomunak, gero idazketa eta irakurketa kendu ditugu fitzak, eta gu prestatzen ari gara nola landu proiektuen bitartez, eta oraindik metodo globala daukagu, fitzan dauzkagu. Horren egiten gure asmoa da, apurka proiektuak sartzen ala, guazenean, fitzak baztertzea. Ezin daiteke egun batetik bestera egin, baina zuzendaritzatik ez digute uste, esaten dugu lehenengo erakutsi benetan proiektuak kurrikuluma betetzen dutela, lan egin daitekela, eta gero fitzak kentzeko momentua da. 2 urteko gelan fitzak ere egon ziren, horregiak kendu ditugu, horregiak proiektuta da biltza. Eta, orduan, pizka bat, zuen, badakizue danok, zegoen proiektuetan zabiltzate danok, baina gu proiektuak zergaitik, ikusten dugulako fitzekin lanean ari garen alderatuz, ikasle motibatuagoak, autonomoagoak, ikasteko gogo gehiago ditugulako, aurrak beraien prozesuaren jabe direlako, interesa eta kuriositatea bultzatzen dugulako, proiektuen bitartez, talde lana, elkarrizketak, ahoskotasuna, Basauri baten euskera asko landu egin behar dela, ahoskotasunari garrantzia handia eman behar zaio, eta orduan proiektuak horrek ahoskotasuna lantzeko bide oso aproposa delako. Gure eskola adimen aniztasunetan barruan gaude, lan egiten dugu beraiekin, eta orduan adimen aniztasuna eta kompetentzia garatzeko biderik aproposena ikusten dugulako. Eta azkenean, asmoa da fitxaliburuak etzea. Daukagun fitxaliburu hori, egunen baten baztertzea. Hori esperantzarekin gabiz. Pizka bat, gaur azalduko duen proiektua taldearen ezaugarriak. 5 urteko gela ginen, eta 26 ume gela bakoitza. Hor, ez dakit publikano ez da saludetu ditut, eta ez duen behokitera, baina gu ni ohituta nago. Aurten ari ez 21 bat ditut, eta zate, ostras, 21, bost gutxiago, talde bat gutxiago da. Osa, asko da. Baina beti ukindoaz, 25-26. Orduan, kasi gaur dugulan egiten daukagunarekin. 27 ere ikin izan dugu, aurrek urteko 5 urteko gela, eta 27 ikin genuen udaletxean bialdetako horrek ume bat-batean kurtsu erdian agertzen direnak. Eta egia da, horrek bere zailtasunak dituela, baina, azkenean proiektua bestera batera planteatu behar da, baina emaitza bere
politak ateratzen dira, eta gero aurrek urtean, 2 irakasle egon ginen, tutore bi eta hezitzaile bat. Ez bakarrik 2 talde 26koa ziren, talde bakoitzean 2 ume hezkuntza berezikoak genituen, eta orduan hezitzaile bat geneukan, gelatik gela zegoela, ume horiekin eta gelako laguntza moduan. Eta hori 100% horri pinu dudana da, pizka bat hizkuntza, euskera. Suposatu dut, Basauri inguru guztian berdina gertatuko dara, baina gehienez 100% asko da esatea, baina bueno, bat 26tik, bat 2 ume euskaldun etxetik, bestea, orduan proiektu hau oso egokia ikusi genuen, batez ere lantzeko euskera. Beste gauza askoren gai. Orduan, zer gaitik proiektua? Bueno, guk atzo gozan esaten sortu zan hor eztabaida hori umeen interesatik, umeak beraiek aukeratu gaia edo ez, bueno, guk hemen 50-50. Alde batetik, gu behaketa baten bitartez asko, gu proiektu azaltzen ditugu trimestrero bat, gutxiko da, fitxekin, hor, zelan da, danari erizteko, eta orduan, ikusten genuen askotan, Basaurik, zorionez, kultura zailak egiten ditu umeentzako ekintza bila bat. Eta eskolatik jisten ginenean, hortik lurdek esartzen du, zuzendaritzatik pasatu gara, eta hor beti goten ziren modudaritzatik ekarritako kartela. Kartela, bantzerki kartela, txotxongillo kartela, eta beti hortik pasatzen da, Andereia, hau zer da, eta ez da, beti galdera horre. Hor, hasi ginen pizka bat beritu, hor daude, eta igual, bigarren hilabetean egin genezake, Aztelenero askotan, ni berriz eta bortzik ustera jana ez da, ni txontxongilloa da. Asamblea horretan, baterratzen zen, asteburutan egiten zituzten gauza gurasoekin. Eta pizkat hortik abiatuta, pentsatu interesa zeukan gaia, pentsatu genuen, gure adimen emozionala lantzeko proposazala, batez ere lotza lantzeko. Umeak askotan, lotza daukatenean, gela, ez dute eskualitzatzen, ez dira gai gauzak, askotan zerbait ez dakitinen egiten edo zer, lotzak egiten dira blokeo bat gauzak aurrera egiteko, oso tonuan, ahotsa behar egitera oso bajua, ume batzuk daude beti hori zirikitze egiten dutela, antzerki ere proposazala, guzti horrek gauzak lantzeko. Azken baten antzerki batean, hor presentzia bat egin behar da, lan egin behar da, ahoztonua, egokia, eta pizka bat hortik, justifikazio alde horretatik erabaki genuen proiektu hau egiten. Lurde profetzen. Bueno, helburuak. Pizka bat, helburu gehiago ere egoten dira, baina guk pizka bat hemen ipini ditut, guk behin proiektu erabaki genuen egitea, irakasleok, gure helburu zehatz batzuk ipini genituen zer nahi genuen lortu proiektu horrekin. Lehen esan dudan bezala, lotza gestionatu dugun emozio bat. Hori umeak ohartzea eta lotza eukin arren, horren aurre, teknika batzuk edo gauzak eginda, aurre egin aldi dugula. Ondo askotu behar dugu besteak ulerra egin. Oso garrantzitsua da, hauskotasuna, txekitikak orduan, hauskotasunak laguntzen digu sentitzen duguna eta pentsatzen duguna adieraztea. Gero prozesuan zehar, umeak asko eztabaidatzen egin dute, hausnartu dute, adierazi dute, oso garrantzitsua dela. Eta gero antzerkiarekin zerikusia duten helburuak, ezta? Antzerki funtzio garrantzitsua daukala, komunikatzea. Antzerki mota ezberdinak daude, antzerkiak egiten diren tokiak, antzerki batean pertsona desberdinak lan egiten dutela, errespetua dago jarraitu behar direla, antzerki batera goazenean. Eta batez ere helburu nagusina antzerkia guk azkenean sortu zen gurasoen aurrean egingo genuela eta horrekin gozatu. Prozesuarekin bai, baina batez ere azkenengo egunean gozatzea. Hori izan zen helburu nagusiena. Eta ia pizka bat sartuko naiz antzerkia beran, guk antzerkia hasieran pizka bat egiten dugu. Guk plantatu genuen, hori, kartelak eraman genituen gelara, horrek idazkaritzan zer den kartelak, eta galetu, hainbeste galdera, zer da? Zer da, zuek, adierazi, zer da? Eta orduan batzuk, hori da, ez dakiz zer, hori da, sozial antzokian egongo dan, umeak basekiten, ez da? Pentsatzen duguna, baina askoz gehiago dakiten. Eta orduan hortik bideratuta, galdetu genien, eta antzerkia nahi alduzue. Gustatuko litzaizuk antzerki bat egitea. Eta noski, gainera jauterik araia zan,
mosorra txoka geleuka, mosorrekin mosorratzen, eta hortik, baietzko. Eta orduen, hasi ginen, beti, gukazten gara, asoziazio bidezko teknikak erabiliz, galderen bitartez, zer dakiten, idazten ormailuri baten, eta behin ikusten dugunean, ebaluazioa, hasierako ebaluazio hori zer dakiten, zer ez dakiten, danon artean erabaki zer nahi dugu jakin gehiago. Orduen horretan, hemen pena bada kartela, egin genuen ormailuren arraskerik ez daukadala, daukat urrunetik, baina gero, nik genuen pentsetan gaur hemen egon gantzenik. Orduen, argazki batzuk baina daude, normalean edur izaskun, ezitzailea sartzen zenean nire gelera, berak aprobetzatzen zuen argazkiak ataratzeko. Baina, nin bakarren nengoenean, eta ez egin berik eta gaina argazkiak ataratzen, ez dakit. Azibiko gara, Paul Fedelfiz, igual, hemendik horrela, baina ez tekon. Pena badaz, izan zen oso umeak sekiten guztia, hasieratik zan ikaragarria. Zelan hasten diren kontatzen, esaten, eta ataratzen diren mendik besteak, egia esan ormailudi hori oso esanguratua zen. Eta, orduan, erabaki genuen lau talde egitea. Gelan ja lau talde genituen, 6 umekoak. Normalean funtzionatzen dugu taldeka, eta talde horrek hilet erdiran aldatzen ditugu. Nik horrela funtzionatzen dut gelan, eta kopurutsuak, 6 ume talde bakoitzean, eta erabaki genuen talde bakoitzak ikerketa lan bat egingo zuen. Galdera batzuk atera zireno, irakasleak, kotz, zela esaten da, modua bideratu, galdera horrek azkenean 5 urte daukate, eta zaila da, beraiek hola bideratu behar dugu, galdera horren. Eta orduan atera ziren, lau ikertze lan egingo genituela. Bat, antzerki motak, eta emozioak lotuta hor, eta antzerkiaren ikurra. Beste talde batek ikertuko zuen antzokiak nolakoak ziren, horratera zen, batzuk esaten zuten kalean, beste batzuk antzokietan, beste batzuk pesekiten, iker bat, eta zelakoa zen espazioa, gero gure antzerkia egiteko, beharrezkoa geneukan, non egiten diren antzerkiak. Antzerkitako langileak eta tresnak, makinaria edo zer erabiltzen den antzerkietan, eta arauak eta seinalea. Oso ze arau dauden antzoki batean adibidez edo antzerki batera joaten garen, eta nola dirazi egiten diren arau horrek. Horren, hortik abiatuta, egin genuena izan zen, etxera ohar bat bialdi, eta talde bakoitzak etxean ikertu behar zuen. Guk horrela funtzionatzen dugu asko, egia da teknologia ez daukagula gelan. Horretan eskasa dakagu, urteko gelan adibidez ez ditugu ordenagailuak, 5 urteko gelan bai. Baina egiten duguna da, gurasoei laguntza eskatu, egia da lortutako emaitzak oso positibak izan direla. Hasiera baten, orain dela urte batzuk, eskatzen genienean informazioa gurasoak ekartzen zuten, tipiko, fotokopia eta argazkiak eta jazta. Gero, lan guzti hori prozesatu behar zen, edo olako txosten bat, txapa, bitxak, eta 5 urteko ume bat hori zaila dauka irakurtzen orainik ez dakienean. Eta orduan hasi ginen eskatzen gurasoei, batzar orokorrean, azalduta, pizka bat guk olako zerbait bihartzen direnunean egiteko, umeekin hartu emon bat egotea da ikertze lan horretan, beraiek biok ordenagailura joan, edo liburu batera, informazio hori landu apur batetzean, eta eskolara ekartzea, artelan bat moduan, edo ormailudi bat bezala, edo liburuzka bat bezala, beraiek, guraso izan dien, kreatibitatea, zutera eta barruan da drama zuen kreatibitatea hori. Eta egia da emaitzak oso ona. Partaidetza izan da ikaragarria guraso partetik. Orduan, egin genuena izan zen hori, eta astebeteko batzukela, txikinin gurasoei, eta informazio hori eskolara montatu zen. Behin etorri zenean informazio hori, teknika batzutan kooperatiboa, beste batzutan teknika 6 umerekin zaila da kooperatibo, baina piztina. Egiten genuen, alden moduan. Eta pizka bat, talde bakoitzak ekarretako informazio hori eurek esan. Nagore, bideletan helburua berdina ziren? Lau talde bideletan, bostuteko bideletan, lau talde eta helburu berdinekin? Beste taldeak zerbait zehose datara zan desberdin, baina antzekoak egin genuen. Egia da guk pizka bideratu genuela. Azkenean behar genuena jakiteko. Baina antzeko gauzak atera ziren, Mikelen gelan ere ormairudi ikusten badozuz nire hasierako ormairudia eta berea antzeko gauza nahiko antzekoa. Adibidez antzerki ez genuen berdin egin. Horre gauzak ero ume bakoitzak erabaki zuten zer egin. Horretan bai, Elak edo geletako
emaitzak edo bateratu egiten dozuez, elkarren... Batzutan bai, batzutan ez. Karo, hor beti egoten da hori, askotan gurasoen aurrean beldur hori, desberdin egiten ditugunean gauzak ez, batzutan bai, beste batzutan ez. Adiz, proiektu honetan, nahiko. Desberdina izan zen, prozesu lana eta gero emaitza. Guk antzerki bat egin genuen, eurek beste bat. Baina espazioa bardina erabil genuen, egin genuen aman komunean bai, ikusiko zuen dekoratua, gela, antzoki bihurtu, horren gauza bai egin genituen elkarrekin gedalian. Baina, bueno, hemen egiten genuena da hori. Ekarri eta taldeak, euren informazio hori, lagunei azaldu, erabaki ikusi nik zer ekarri dudan, besteok zer, eta taldeak horbelgudi bat sortu, gero beste ikaskide guztiei bozeramaileen bitartez azaltzen. Horretan egon ginen, proiektua luzea izan zen, egon ginen, denbora nahikotzu, igual 2 egun talde bakoitza bere lana sortzen, eta gero azaltzen. Bueno, eta hemen azten da pizka bat, ja behin taldeak informazio hori ekarrita, guk galdera erantzun bakoitzari, hori pinota arazo, horan dan modan dago arazo hori. Baina, bai, ekintza batzuk sortu ziren, batzuk umeen gugandik, irakasleen gandik, egindak ez batzuk umeen gandik proposatuta, danetatik egon zan, ezta? Baina bai pizka bat, hemen mota antzerki ikurra motak eta ikartu genuena, ikusi genuen antzerki mota desberdina daudela, emozio desberdinak adierazten dituztela, eraskotakoak daudela, eta orduan guk ere horrekin gure antzerkia nolakoa nahi genuen, adostu genuen. Nahi genuen tristura transmititu edo nahi genuen postasuna, 5 urteko beban noski postasuna eta gauza polita nahi zuten egitea, ezta? Orduan, hor bai sortu genituen talde. 26 umerekin antzerki batek, orduan egin genuen 13ko bi talde, 2 konpainia. Eta konpainia bakoitzak bere izena erabaki zuen, hor, berria beti izenak esaten dizunean umei, beti animaliak pintzen dira, eta gizela gure eskola gutxienez, talde bat txantximeleka eta beste txantxangoen. Hor, egon ziren izenak esaten, gero bozkatu zuten, eta euren artean erabaki zuten taldearen izena. Gero, erabaki genuen, hainbat ipuinen artean gela momentu horretan geuden ipuinekin eto, basean zertin nahi genuen egin. Gurean, justo momentu horretan geuden, bere zagutxoaren ipuinak kontatzen umeak, aginak jausten eta eurek erabaki zuten hori, adibidez beste gelan ere ipuin hori kontatu zuten, bere erabaki zuten zazpiantzuneak eta 8an. Gela bakoitzak aukeratu zuen bere antzerkia. Kasu honetan, bai ikutu izan genuela talde biak antzerki berdinak. Bestela zora bere esango zen, 26 umerekin, 2 antzerki desberdin, montaje guztia dana, egia da, horretan esan genuen aukeratu, danon artean bat. Eta konpainia bakoitzak egingo du antzerki berdina. Eta antzaioak egiteko orduan ere, bat besteari ikusten, eta horbe, gauzak errestu egiten dira. Eta gero hemen jolaz genuen ahoztonarekin, egin genituen, gero bideoan behikusiko, horrean bideotxo batzuk badaude, baina nola jolastu, gauzak esan tonua erabide egokia, ekintza batzu sortu ziren, gure antzerki aurrera egin eraman nahi bat genuen, landu behar genituen gauza batzuk. Horre ikusten dira, gero ikusiko dira hobeto, argazkiak dira eurek sortutako hor nahi dira. Eurek etxetik edatetako informazio hori, gero nola taldeka egin zuten. Gero, antzokiak nolakoak diren, ekarri zutenean, hemen izan zen, erronka handiena, gure gela, antzoki batean behortu behar genuen. Nola egin gure, diela, guk eskolan ez daukagu antzokirik, ez daukagu aretorik, ez ez. Eta gela oso txikiak dira. Bueno, nire gela nahiko eskolako handiena zen posturteko, baina gure beste gelakin konparatuta bai. Eta gure gela gainera guztaitekoa daude komunikatuta. Horre bere, baten zigun, aukera hori zabaldu, sartu, orduan hemen izan zen erronka handiena, nola bihurtu gura dela antzoki bat. Eta hor bai ideia pila bat suertatu ziren, eta alde batetik batera zen dekoratua behar genuela, beraiek sarrerak erosi behar zirela, orduan saltoki bat sortzea, gero ere teloia nahi zuten, handereño teloia gondara, teloi bat sortu genuen ere, bibili ginen lehioetan sartzen kable bat lehiotik lehiora eta eskolako isara batzuk sarrak hartu eta teloia sortu. Hainbat gauza sortu ziren, beste urte batzutan adibidez egindako antzerkitan ez zirela sortu. Horrengoan adibidez, teloia, ni lehenengo aldiz izan da teloi bat egin dugula, gero bebai aunkiak ipini, aunkiarekin bebai
ordenatu, zenbat guraso etorriko diren ikustera, zenbat ez, zenbat aurki behar ditugun, aurkiak filak aipini, sarrerak sortu, sarreretan ere fila bat, gauza pila bat, matematika landu, gela neurtu genuen dekoratuak egiteko, azkenean, egiten dira ekintza pila bat, azkenean gure gela geratu zen moduan geratzeko. Oso motibatutako egon ziren, egon ginen dekoratuak egiten margotzen pitzela egiten, erai gustatzen zaizkien gauzak, eta egia da, ikusiko dozute, zelako gela eraldatu genuen gure gela antzoki bat, benetan antzoki bat zirudien. Gero ere, beste taldea etorri zenean arauekin, gure erronka edo gure arazoa edo zen, nola gogorarazi arauak etortzen direni. Nola, guk araua badakigu. Horretara zan, erabaki genituen antzoki parauak, zeintzuk izango ziren, antzoki girako seinaleak eta egin genituen, adierazteko gauzak, eta gero, atera zan hor, ume batek esan zuen, hori oso esperientzia ona, hotz bat, bera behin egon zan antzerki baten eta abisatu zutela hori antzerki aztenakoa, eta ez dakiz zer, eta zan gero, zergaitik ez dugu sortzen gu hotz bat ere, gurasoei adierazteko seinal arauak eta dana. Hor ere, grabaketak egin genituen, ume bakoitzak zatitxo bat esan zuen, gero ikusiko da zuen, gure arauak gurasoei, edo gurasoei bakarrik ez, gero ikasleak ere etorri ziren, gogararazteko gure antzokiaren arauak. Eta gero, badakago azkenengo taldea, ekarri zuen bere informazioa, hau okertuta dago, ez? Ez que horren agaian eukau zuzenduta eta pendrefean ez. Hemen da teknikariak eta tresneria eta langiria. Hor ere, behin ikertu genuen, zenbat jende lan egiten zuen antzoki batean, makillatzaileak, zuzendaria, antzerlaria berak, teknikariak, danetatik, saberak saltzen dituena, areto zainak, batera ziren, langile pila bat, gu askotan baten garenean, ez garela hartzen, ez da, zenbat jende egiten duen lan hor. Orduan hor, pizka bat egin genuen, mozorroak eta jantziak zeintzu, prestatu, eta rolak. Zer da nahi, rolak, zer nahi du rolak esan? Guk egin genuena da, pentsatu genena da, talde bat antzerki egiten zuenean, beste taldeak, rol batzuk egitea, beste langileen rolak egitea. Bi egunetan egiten genuen antzerkia, talde batek egun batean, beste batek beste egun batean. Orduan, rol horrek erabaki zeintzuk egongo ziren, adibide, gero ikusiko dugu tabla batean, eta antzesku, roletan, gu bani saltokikoa bana, ez da sarrera saldu behar ditut, entzaiatu beharko dut, nola joan, nola eskatu, nola saldu, gero ni areto zaina bana ez, jakin behar du nire eginkizuna zein den, areto zaina da, norbait ez badakin non jesarri behar den, itxartela begiratu eta lehenengo filara joan bigarrenera eraman, horrek ere, edo makillatzailea banaz, makillatu, ikasi beharko du, makillatzen, edo arropa, zelan da, mozorroak non ipini, edo arroparen arduraduna, edo baita bukasuretan, teknikaria bandia piztu eta matatu, musikanik egin nuen, eta gero adibidez, teloia zabaldu hitzi, gaur egun gotoi batekin zabalduta hitz egiten dira, baina antxina igual ez, guk erabaki genuen guk zabalduta hitz egingo genuela, horrek ere batzuk, beste lagine bota batzuk, eta horrekin erabaki genuen zer rol egingo genituen. Batzuk, hori, gero pertsonaiak banatu ere, eta entzaioekin hasi. Hemen pizka da rolak, ez da? Guk antzerkiko pertsonaia berak, talde bakoitzan erabaki genuen, horretarako kastina egin genuen. Ume guztiak, Perezagua, nuna edo izan Perezagua, gatorri hona eta esaldi hau ensaiatu. Eta azten ziren ensaiatzen, eta gero erabakitzen genuen danon artean, nork egingo zuen Perezaguarena. Edo beti daude ume batzuk dana nahi dutela egin, eta beste batzuk ez. Eta han daude itxaroten, eta azkenean, egia da horrek eurek aukeratu zituztela. Narratzaileak eurek proposatu ziren eurek, eta danon artean erabaki genuen nortzuk zein egin. Danon artean edo amairuko talde hor? Amairuko talde horretan. Baina danon esaten dutena da kompainia, besteak ez kompainia. Hori kompainia talde bakoitzan egin genuenean, besteak ere zeuden ikusten. Azkena ez dituzu gelatik kanpora bota. Baina horrean inot hori ez da. Baina erabaki zetuen, konpainian erabaki zuten
hori esan duguna, pertsonaiak erabakiz roletan ere erabaki zuten beste taldea bakoitzak zer rol egingo zuen, eta hor bai euren arteko gauza ni bideratuta, baina eurek erabakita. Ni bai ikusi nuen, ni bai bideratu nuena izan zen, edo 13 ume zirela, eta antzerkia, gara, 13 umerentzako pertsonaiak egitea asko da. Orduan, adibidez, esan nire, 3 narrak hori bai nik adostunen, 3 narratzaile egon dira. Edo pertsonai bat gehiago sartu genuen ipuinean, ez egoen, erabaki genuen beste pertsonai bat sartzea. Nik hartu nuen gidoia egitea, zer ikusten duzuen, nik hartu nuen zuzendari rola. Zuzendari, antzerkiaren zuzendaria. Beste batzu ziren, sarrera zaintzaileak, beste batzuk teknikariak eta teloi dekoratuen arduradunak. Beste batzuk areto sainak. Gero, makillatzaileak eta arropen arduradunak, bat lumet irakasle bat. Makillatzen, umeak ipintzen baditugu dana makillatzen, dana. Zuen, horrenak rosa, eta gero guakestea, eta beste irakasle batek amaitzen zuen. Eta gero ni, zuzendaria eta musika arduraduna, bakoitza rol bat geneukan. Orduen, gau hemen ezin da ikusi, gero pasatuko du. Orduen pizka bat hau ikusteko, ez da funtzionatzen hemen. Hau pizka bat ikusteko txapa hau erredu zuen argaldetu, azaldu, pizka bat ikusteko musika jaitziko du dagoela topera. Pizka bat ikusteko egin genuena, horren bideotxo txikitxo bat dago, ez daude ni nahi nituen argazki guztiak, lehena adierazi dudanagatik, baina ikusten da pizka bat umeak nola lanean ibili ziren, eta... Hora zen. Eman bai. Zala, nagoenaz, Basauritik nator, Providentzia Entramari ikastetxetik, eta gaurkoan irasmoa da guk aurreko urtean egin genuen proiektu bat kontatzea, esperientzia saltzea, eta horretarako pizka bat gure eskolaren ezaugarriak apurtxo bat azaltzea, proiektuak zergaitik garatzen hasi garen, eta gero, proiektuak bera sartuta gure taldearen ezaugarriak, eta gure proiektua bera, garapena eta zelan egin genuen. PowerPoint honetan hasieran ez dira egongo argazki asko, azkenean bideo sartuko ditugulako. Txampa eta gero, azkenean pizka bat garapenaren prozesuaren bideo bat egongo da, eta azkenean, izenak esaten du antzerkian egingo aldugu proiektua denez, pizka bat antzerkia bera. Nahi baduzue, nik uste dut ikusi behar dela, egin genuen lana, hor dagoenako. Orduan pizka bat, Lourdek esan bezala, Providentzia Entramari ikastetxea bakarrik bat urtetik 6 urteko umeak ditugu, eta gero jarraipena egiten dute San Jose ikastetxean lehen hezkuntza eta DBH. Horre egiten du, irakasle gitxi garela, klaustro txikia, adibidez bigarren zelan da 3-6 urtekoan, 6 irakasle bakarri gaude, eta horre egitengo lan egiteko orduan, aberasgarria da, eta momentu batean gaude gainera aldaketa momentu batean, eskola zeikiak horrek ekartzen duen nura. Pizka bat proiektua gure eskola, ni 13 urte da eskola honetan, eta aldatu egin dugu pila bat. Ni etorren du nintzenien eskolara dana zan fitxa. Dana. Dana zan, geneukan fitxak irakurketa eta idazketarako, gainera eskola horretan umeak 5 urtekin irakurtzen azten artetzen ziren. Irakurketarako, matematikarako, erligiorako, inglesa, metodologia globala, dana zan fitxa. Orduan, hor sartu ginen irakasle barri batzuk, generazio aldaketa eta zalata, pizka bat esan, hau zer egin behar dugu. Ezin da aiteke egon denbora guztian, hainbeste fitza, volumen fitza, umeak ia jolasteko denborarik bez, manipulatzeko, ezertarako. Horren hasi ginen apurka gozak nintzen. Hasi ginen matematikakoa kendu genuen, eta egin dugu proiektu bat amankomunean nola landu matematika, horretan gabiz, erligioa kendu genuen, esatu zuen erligioa kendu genuen, eta orain egiten dugu ikastete guztia proiektu amankomuneko batetik 6 urteko landu ditugu, proiektu komunak egin, amankomunak, gero idazketa eta irakurketa kendu ditugu fitzak, eta gu prestatzen ari gara nola landu proiektuen bitartez, eta oraindik metodo globala daukagu, fitzan dauzkagu. Horren egiten gure asmoa da, apurka proiektuak sartzen ala, guazenean, fitzak baztertzea.
ezin daiteke egun batetik bestera egin, baina zuzendaritzatik ez digute uste, esaten dugu lehenengo erakutsi benetan proiektuak kurrikuluma betetzen dutela, lan egin daitekela, eta gero fitzak kentzeko momentua da. 2 urteko gelan fitzak ere egon ziren, horregiak kendu ditugu, horregiak proiektuta da biltza. Eta bueno, orduan, pizka bat, zuen badakizue danok, zegoen proiektuetan zabiltzate danok, baina gu proiektuak zergaitik ikusten dugulako fitzekin lanean ari garen alderatuz, ikasle motibatuagoak, autonomoagoak, ikasteko gogo gehiago ditugulako, aurrak beraien prozesuaren jabe direlako, interesa eta kuriositatea bultzatzen dugulako proiektuen bitartez, talde lana, elkarrizketak, ahoskotasuna, Basauri baten euskera asko landu egin behar dela, ahoskotasunari garrantzi handia eman behar zaio, eta orduan proiektuak horrek ahoskotasuna lantzeko bide oso aproposa delako. Gure eskola adimen aniztasunetan barruan gaude, lan egiten dugu beraiekin, eta orduan adimen aniztasuna eta kompetentzia garatzeko biderik aproposena ikusten dugulako. Eta azkenean, asmoa da fitxaliburuak etzea. Daukagun fitxaliburu hori, egunen baten baztertzea. Hori esperantzarekin gabiz. Pizka bat, gaur azalduko duen proiektua taldearen izaugarriak. 5 urteko bi gela ginen, eta 26 ume gela bakoitza. Hor, ez dakit publikano ez da saludetu ditut, eta beste ume okitera, baina gu ni ohituta nago. Aurten ari ez 21 bat ditut, eta zato, ostras, 21, bost gutxiago, talde bat gutxiago da. Osa, asko da. Baina beti ukindoaz, 25-26. Orduan, kasi gaur dugulan egiten daukagunarekin. 27 ere ikin izan dugu, aurrek urteko 5 urteko gela, eta 27 ikin genuen udaletxean bialdetako horrek ume bat-batean kurtsu erdian agertzen direnak. Eta egia da, horrek bere zailtasunak dituela, baina, azkenean proiektua bestera batera planteatu behar da, baina emaitza bere politak ateratzen dira, eta gero aurrek urtean 2 irakasle egon ginen, tutore 2 eta hezitzaile bat. Ez bakarrik 2 talde 26koa ziren, talde bakoitzean 2 ume hezkuntza berezikoak genituen, eta orduan hezitzaile bat geneukan, gelatik gela zegoela, ume horiekin eta gelako laguntza moduan. Eta hori 10% horri pinu dudana da, pizka bat hizkuntza, euskera. Suposatu dut, Basauri inguru guztian berdina gertatuko dela, baina gehienez 10% asko da esatea, baina bueno, bat 26tik, bat 2 ume euskaldun etxetik, bestea, orduan proiektu hau oso egokia ikusi genuen batez ere lantzeko euskera. Beste gauza askoren gai. Orduan, zergaitik proiektua? Guk atzo gozan esaten sortu zan hor eztabaida hori umeen interesatik, umeak beraiek aukeratu gaia edo ez. Guk hemen eta hau da, gapa, esatu, jaita. Ez geratzen. Eta hau da beti, izaten dugun gutxienez kezka, ea proiektuarekin, bete izan dugun kurrikuluma, ez dugu bete, nola egualatu, zer ebalatu hori izaten da, kezkarik handiena, eta nik argita garbi dekot, landu izan ditugu gauza guztiak, kompetentzia guztiak landu ditugula, proiektuaren bitartez, autonomia batez ere, umeak ibili dira, pentsatu eguneroan zaioak egiteko gelak endu ipina, tondupa, gelan egiten genuen da, talde 2 gela. Orduan, askotan iguaten nintzenean ziko gela da beste gelako ketortzen ziren aldatu, horre lantzen diren gauza guztiak, matematikan ere landu genuen idazketa irakurketan, talde lana, dana, benetan proiektuekin landu egiten dela. Eta guk egualatzeko, guk egiten duguna da, betiz da, proiektuak prozesuan zehar, hasieran prozesuan zehar tamaieran behaketaren bitartez lantzea, ezarritako adierazlea kontuan eukinda, eta guk hasierako fasean hori mapa kontzeptual batekin, beraien ideiak eta idatzita, hori ikusten dugu hasierako ebaluazio hori umeak zer dakiten, zer ez dakiten, garapen fasean ikasleen partaidetza eta adierazpenak eta informazioaren azalpena. Ume ikusten duzu azken batean, ze ume parte hartzen duten, nortzuk ez, nola azalpen, barneratu duten
landutakoa, ez bestei azaltzen dietenean, azkenean gauzak ikasten dira azaltzeko gai diren garenean. Ez baditugu azaltzen eta hitz ez badiegu gehi ematen, zaila da gauza bat, hori da nire iritzia, barneratzea, ezta? Eta gero, baitxiera da amaiera, berriro ere mapa kontzeptual batekin, lehenengoan nik egin nuen, azkena beraiek idatzi zuten, banan-banan, segun nork esaten zuen, ikasi dugu, batek gana idatzi, lehenengoan aldiz nik idatzi nuen, antzerki eguna bera, ez bakarrik gure egualazioa antzerki egunan gero ikusiko duzuen nola beratu zen, baizik eta gurasoen partetik ere egualazio bat, eta gero talde moduan. Hausnarketa hori egitea, zelan egon garen, gustura egon garen, gustatu zaigun esperientzia, nik uste dut hori egualatu behar dela beti, bai prozesuan zehar, bai amaitzen. Eta gero egualazio pertsonala. Ume bakoitzak bere egualazio pertsonala egitea. Ni nola egon naizen, nola parte hartu dudan, ez dut taldean parte hartu dut, ez dut parte hartu, nire eginkizunak egin ditut, ez ditut egin, batizka bat, ume bakoitzak ere apurka-apurka ikasten joatea bere burua egualatzea. Ondino bosturtekin zaila da, askotan beti dago ondo, baina dira, batzu albitu barik agostuto egin, edo nik antzerkian ensaioetan hobeto egin nuen itxegitea eta gero egin nuen oso beldurtutan nengoelako, hor hitzetan egitea. Nire ustez, hori da guk egualatzen dugun era azken batean proiektua, eta gero guk irakasleok proiektua bera, bai eta nik egin genuen gure autoegualazioa, gure kritika proiektuari, eta alde batetik izan dago zailtasuna. Alde batetik, talde kopurua, genekin hasieratik, baina zailtasuna izan zen talde kopurua, gauza asko zuburuan dituzu gauza batzuk erabatera egiteko, baina inbeste umerekin moldatu egin behar dituzu. Gela, bera, eta hemen ere arazo izan genuen genituen hezkuntza bereziko umeekin. Ume hauek, batez bebi, zuten beraien izanagatik ez ziren gai ezer lekuz aldatzerik, leku aldatzea. Azken batean, dan egon behar zen, egon behar dan moduan. Txokori hor badago, txokoa horre. Orduan, erronka handia izan zen, ume hauekin lan egitea. Gela guztiz aldatzen zen, orduan askotan, baina noiz ipiniko duzu barriro marrogotegia, esaten zira. Ume horrekin, lan itzela egitarra esan genuen, zailtasun handia, adidez Mikeli gertatu zitzaion antzerkian hasi, antzerkien saioak egiten, eta batean konturatu zen gozo bat ez zuela funtzionatzen. Ezin izan zuen aldatu. Ume horrek ez zuelako onartzen aldaketari. Orduan jarraitu behar izan zuen, altzuen oberena egiten, antzerkia berak bestera bat erantolatuko zuen, agian igual gaur ez du funtzionatzen pertsonaiak horre gotean hemen egon behar dira, baina hasi gara horre egiten, horre geratu behar dira. Zailtasun batzuk izan genituen, eta denbora ere. Denbora ez luzea, luzea banekin otsaila negasi ginen eta azte santura arte egon ginen. Baina bai ikuskizunak egindeko denbora guk. Pentsatu denuen egitea astebitan. Talde gurasok etorriko zirela, badira ez asteazkena eta ostegunean. Asteazken goizean ensaio generala, 3 urtekoekin, eta gero arratsaldean gurasoa. Eta hurrengo taldea beste gelakoa ostegunean, eta beste taldeak hurrengo astean. Claro, zer izan zen, egon ginen asteri gela hankasgora. Orduan, gure hausnarketa egin da gero, beste batean, olako proiekturen bat suertatuko bazan, astebetean egitea asko zobeto. Galtzea 4 arratsalde, jarraian edo 2 arratsalde, gurasoak talde biak etortzea arratsalde batean, edo ez dakit nola, baina ez egin genuen bezala, batez ere ume horrek sufritu zutena. Gauza horretan, oso urduri egon ziren hezkuntza bereziko ume horrek. Beraientzako aberasgarri izan zen, ze parte hartu zuten, eta izan zen hasieran hasi ziren egiten, eta amaieran egin zuten antzerkian izan zen ikaragarria, baina bai, sufrimendu apur bat hor egon zen, eta hori saiesteko edo, beste batera begira olako kasuetan, denbora hori aldatu beharko genuke. Onurak, badanak, beste aldetik. Lortutako motivazioa da ikaragarria. Atzo esaten zuen horrek de Trujillo, esaten zuen, cuando un niño va a casa y dice, cuando le preguntas, gurasoak denbora, jo nagore, umea, inoiz kontatzen ez zutenek, batean kontatzen zuten etxean, zer egiten geunden. Eta hori izatez, ostras, zerbait egiten ari gara ondo, ezta? Gero askotasunean ere idarri genuen, eta lotza eta horren ume asko hasieran, hori beti isilean egoten ziren agelan, agintzitan eskualtzatzen, maitu zuten parte hartze
ez ziren batean ni lehenengoa horren, baina bai evoluzio bat ikusi genuen ume batzuengan, eta gero gurasoen implikazioa izan zen itzela. Eta eskertzeko. Ez bakarrik, nik badakit gurasoa naz, eta holako gauza bat ni gainera ikustera joan albanaz, gurasoa asko gustatzen zaigu. Baina ez hori, ez prozesuan zehar jasotako imeiak, guri irakasleoi, jasotako bakarteko horre batzak eta jo, haunea dago, eta esatuz ostras, eurek ere ekarritako gauza, gurasoak implikatu ziren danetan. Eta egunean bertan bai, pazientzia hori umekin, rolekin, eurek ezekiten ez ebez. Etorri ziren, bakarren aurkitu ziren takila batekin, ume batzoko sarrerak hartzen, gero ez da, eurentzako de sorpresa izan zen, baina euren erantzukizuna izan zen oso ona. Eta nik besterik ez teko bakarrik nahi baduzu antzerkia ikustea. Oso polita izan zen, ikusik horri bai ikusten da benetan aretoa zelan geratu zen gure antxokia nola geratu da, Providentzia antxokia, eta pizka bat, gero galderak edo nahi baduzu. Asko egiten dituzula, asko, horretak abiz, horren gaude ikasten ere egiten, ez da? Gure gauza asko betu behar, ez batzuk ez, bestera batera egin daitezke, behar tira. Uegia da, proiektuarekin oso gustora geratu ginela, emaitza oso polita izan zara, eta... besterik.